Arluxet iztegi entziklopedikoak onela definitzen du gaurko itza. Mitxoleta, izena, botanikan papabera zeoen familiako landare belarkara eta urterokoa, berroita mar azten dena. Ostoak ebakiak dira, eta lorek kolore gorri biziko petalo handiak dituzte. Fruitua kapsula motakoa da. Arrunta da, bereziki eskualde mediterranearreko bideertz eta labore sorotan. Utzeiren sinonimoen hiztegian begiratuta, ondorengo sinonimoa topatu dugu mitxoleta hitzarentzat. Lobelar. Eluiar hiztegian begiratu dugu beste hizkuntza batzuetan nola esaten den jakiteko. Horra hor gaztelaniaz, frantsesez eta ingelesez. Imanol zurutuzaren errautzera arteko sugarra nobelatik pasarte bat hartu dugu gaurkoitza testu inguruan kokatzeko. Edo moneten kuadro bati begira gogoratzen zuen eta lore gorriak ageri zirenan ere, mitxoleta gorriak zelai berdean eta zerua urdin eta zeru urdinean odei zuriak.